ni gelditzen naiz gure zaletuekin. Zerbait espezia da badin badauka herri honek eta hiriburu honek ondo ordezkatzen du guzti hori da zaletuen implikazioa, zaletuen pasioa, ez? Venga, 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 venga! Zeren zaletu horiek baldin badauzkagu, besteak beste da baita ere txirrindudari bikainak dauzkagudako. Eta hemen aipatu duzu deno. Eta niretzat ohore handi bat da Aimar Zubeldiak hartu duen erabakia. Hau da, hainbeste eman duen txirrindudariak etxean bere notizia tristea da, bihotza zatiturik daukagu, notizia tristea da dako, baino hemen egitea behintzat arrotasunez betetzen gaitu, zalantzarik gabe.